haze giroa, Liberté, égalité, fraternité. Gauza pila bat dakartzagu. Hortxe, hortxe. President, what do you know right now about why this happened? And can you assure Americans that there won't be a ripple effect? Do you expect other banks to fail, Mr. President? Should all depositors be protected at all banks? Body counts in the house. Body counts in the house. Body counts in the house. ¿Cuántas góticas has cantado estas fiestas? Pues muy pocas, pero hoy alguna cantaré. Muy subidas de tono. Bueno, muy subidas. Pues... Gracias por la lucha en este reino que has hecho, haces y vas a hacer siempre. Esté donde esté. Triquitrisas son algo parecido en vizcaíno. Tigorrita nuria, canacha sara su euria. Sí. Y Carlos toca el acordeón, canta triquitrisas, habla muy bien vascuence. Porque antes a esto se le llamaba falange, regando inconscientemente en los botones del escaño del Jaime Mayor Oreja. Completamente bilingüe. Decir una cosa, han sido unas notas nada más, pero me he emocionado, porque hemos sentido al pueblo vasco. Estoy muy nervioso tocando eso. Japarra deskutu de la fuente, koldo zoret, kaixo, ongi etorriak. Bueno, lehenik eta behin, hau ez da programa roxa bat, baina nola hainbeste urte elkarrekin eta oraindik hain ongi? Koldito pazientzia handikoa da. Gusteto da la sekretu handiena. Ez, ondo moldatzea. Bai, lanean eta bai ondo pasatzen dugu, baita ere, oso garrantzitsua hori. Pazientzia handikoa gea, nik uste hori ere txantxetan esan dugu, Baina egiten du, ez da? Bai. 2012an lehen aldi izan Donosti ingurun, urte batzu pasa dira, eta aurrera, topera. Bai, egia esan konturatu gabeko zerbait izan da. Konturatu geanerako 10 urte pasa dira. Eta ja laudiska egin ditugu, osorik, EPak, singleak, bueno, hor gabiltza gelditu gabe. Gure guanteran edo gure furgonetan aurkitu daitezke badenetarik. Bideo paroa eta orain jarraitzen duzue, orain zuen azken lana, goazen ikustera hauxe, amare.
zuen azken lana. Nolako izan da, honen sorkuntza? Bueno, azkeneko kontzertua eman genuen urrian, Mexikon, Ciudad de Mexikon. Eta, hilabete batzuk hartu ditugu pixka bate zuzenekoetatik eta deskantsuan. Eta esan genuen, ja sorkuntza prozesuan sartu ginean. Polizok ezak igelirik egoten, orduan kontzerturik ez badago, kantuak egiten hasten da. Hola automatiko eta, egia esan beti jotzen jarraitzeko kantu berriak eukitzea asko eskertzea. Bestela gure aspertutegea gure kantuekin eta... Mexiko kutxun dezu, Mexiko kutxun dezuen, Mexiko kikutu zaitu, beste musika latinoa, kumbiak eta, zeinek esango luke, Euskal Herrian nola uztartzen da, roka kumbiarekin tope, dantzatu behar dugu, gehiago hori ere egia da. Bai, ze gutxiago ezin. Imposiblea da. Eta orduan Mexiko kutzi dizue poso handia. Bai, hasi lehenengo aldia hon ginela nik uste 2015-16an. Bai, Mexikali eta... Bai. Hor, oso erresa da, karo, igual beste leku batzutan, hizkuntza bretxa hori dago, baina mexikanoekin, erderaz, gazteleraz oso ondo egiten dugu, orduan oso erresa aldatzea beraiekin. Eta, junginen lehenengo aldian jaginen dituen horrelako lagunak, benetako lagunak bihurtu dianak azkenean urteekin. Eta, haiek ikusteko gogoakin ibiltzea, eta errexe edo egite zaigu kontzertua lortzea. Bai. Kontzertuak lortzez ari zeatela, behin baino gehiagotan irakurri dizut, eta pandemia ostean akaso gehiago, pixka bat hemen lauskotu dela egoera, kontzertuak, zailagoa, askotan deitzen zaituela gehiago, akaso kontzertuak emateko kanpotik, Euskal Herritik kanpo, hemendik baino, gehiago joten zeatela Espainia aldera edo Mexiko aldera edo Euskal Herrira berta baino. Bai, egia esan zerbait kuriosoa. Misterioa da guretzat. Misterioa da, bai. Espainiatik asko ditzen digute eta asko juten gera jotzea. Euskal Herrian ere jotzen dugu, baina, abian nahiago genuke, gehiago... Pixka gehiago jotzea, bai. Etxean lo egitea, ondo... Gauza egarra da. Baina, beste aldetik ezin kejatu, egia esan Galiziara edo Valentziara edo Madrida edo Barcelonara juten gehan beti jendea dago. Eta hori baita ere eskertzeko da. Euskeraz kantatuta gainera, ez? Bai, hori da. Horba ere bretxa ez da ekinen? Ikerketa lan honi esker jakin dugu Sito Millankoren herrian ere bigarren aldiz edo auskalo zemagarren aldiz jotuko dutela, baina Euskal Herrian ze pasatzen da. Niña Koiote eta Txiko Tornadotarrak gehiagotan ikusiko alditugu Euskal eszenatokietan ziur gara baiet. Baina izue, goazen arakatzera hemerotekan gauzatxo batzuk aurkitu ditugula. Me voy a lanzar a la piscina. Izan ere, erreferentziazko musika taldea, euskaraz abesten dutenak, euskarazko sorkuntzak badirudi Espainiako estatuan, harrera ona izan duela, baina zer nola ikusten dute hango kazetari edo eta Mad Cool bezalako festivaletako adituek?
hoy estáis aquí en Madrid, en el Mad Cool. Yo creo que eso es necesario, ¿no? No quedarse encerrado en casa y demostrar lo que haces por todos los lugares posibles, ¿no? Sí, la verdad es que no solo nos hemos movido en España, sino hemos estado con el último disco, hemos estado en Japón, en Estados Unidos, en Chile, en México, por todo el mundo. Al final cantamos en euskera, ¿no? Que era normalmente, pues no te esperas igual tan buena aceptación por ahí, pero bueno, estamos demostrando que el rock no entiende ni de idiomas ni de fronteras y está guay. Yo creo que el euskera se merece viajar un poco también. Siempre lo he dicho, si muchas veces vamos a conciertos, a festivales, a ver a bandas que cantan en inglés y me voy a lanzar a la piscina, el 60 o el 70% de las veces la gente no sabe qué está escuchando y simplemente es la emoción de la música. ¿Por qué no va a pasar también, en este caso, con el euskera, ¿no? Bueno, iba ikusten duzue zer nolako ikusmoldea euskarari dagokiona, ezta? Zenbaitzuk aitortzen dutelako gaztelania soilik dakitela ingelesez ere ez dakitelako. Beraz, lasai, euskaraz sortzeagatik arazorik ez izan, ingelesez ekoitzitako ere ez baita ulertzen zenbaitzuren ikuspegitik. Tira, gaurko hemerotekako arakatze ikerketa honen helburua izan da, euskaraz sortuta mundu osoa zeharkatzeko erronka bakarrik ez arrakastaz zeharkatu dituztela. Dagoeneko 100 estenatoki milaka lagun egin dituzte honezkero, bidai agentzia bat antolatzeko moduko baliabideak badauzkate honezkero hauek, eta entzun duzuen Mexikoren ikutua bakarrik ez Japoniara joateare oso gustoko dute, eta aizue euskararekin mundu osora, aizue inolako konplexurik gabe eta harago joan da gainera, ez? Arrakasta hori lortzera noski baietz. Onaino, gaurko Ikil Doktorea. Bale, eta ikusi dugu Ikil Doktorean euskararen kontuarekin ere zelkarriz eta zenbat anekdota izango dituzuen, zenbat gauza. Badakizue beti hemen hasieran ibiltzeko kamarak on jarri baino lehen, zenbat anekdota ikusten ditugu kazetari honek, ja bota zizkitzen olako zenbat entrevista egin dituzue, zenbat galdera, hola politia egite dituzuena, Hombre, galdera inozoak erantzuteko praktika ere hartu azkenean. Eskerrik asko. Gustoko ditugu galdera inozoak, egia esan bai. Zeola ematigu erantzun inozoak emateko aukera, eta oso erantzun inozo zalea gea argi dago. Badakizuen musika zuzenean saioa daukau. Gutxitan agertu zeatea Maikan eta oso gutxitan emititu dugu gaineran, baina musika zuzenean kojo gure launak. Hauxe, hitzbitan zuen ingurun, a ber, hazen ikusten. Gustoko nazaki, baina oso gustokoa dudan bat anestesia. Nik dut aukeratuko dut. Gehien entzun dudana bizitzan uste Led Zeppelinen laugarrena. Baina gehien aldatu diana bizitzan eri Niñako Jotita Txiko Tornadoren lehengoa. Neri, zaila iruditzen zait galdera hau, diska asko dauzkat, baina aukeratuko dut Rage Against the Machinen Evil Empire. Esango dut Niko Etxarten Eskualerri rock'n'rollen. Temazo. Nik no katezismo katolikoren Odio la velocidad. Ahora, beti grazien dian bat da izi den It's a long way to the top if you wanna rock and roll. Alegia, bide luzia dela tontorreaino rock and rolla nahi badezu. Anestesiaren bere burua atxilotzen duen animali bakarra gara. Animali bakarra. Hola, mundu mailan orokorrian asko gustatzen zait Cindy Blackman. Eta hola, gertu dazkadanen artean Arturo Zumalabe NCC-koa. Nere kasuan izango litzake Jimi Hendrix, bai ahotsaldetik eta bai gitarra jotzen ere. Denetarik, segun noiz nola, baina gustoko etxean viniloa
Eta ibilgailutan faltan botatzet kaset, lehengo kaset sistema. Nire kasuan viniloa izango litzake gehien gustoko dudana, baina iruditzen zait formatu guztiak daukatela azkenean bere xarma, bai CD-ak, bai kaseteak ere, eta bai, MP3-an batzutan bai ere komodoa entzutea. Leku konkretu bat baino gehiago, edozein zulo txiki jendian presioa dakana, edo leku handi bat jendian presioa dakana, bai. Ni gaztetxe petatu eta izerritxu batean, hori da gustoko dudana. Nik uste gauza bera, lekua baino giroa. Giro potentea dagoen edozein leku. Niretzat baita ere, leku berezi bat, leku konkretu bat esan beharrean, nahiago dut leku soinu ona daukan leku batean eta giro ona dagoen leku batean. Kostatu zait asko bakarra aukeratzea. Eta hola oso gaztetan ikusi nun Rage Against the Machine zezen plazan, zezen usaiarekin eta izan zen agostia. Geroago ikusi nun The Cramps azkena festival batean eta flipa bat izan zen, bai. Eta hola azken urteetan sorpresa handiena Kadabar ikusi nunean, gainera azken arropeko eszenatokiko albotik, gure egun berean jotzutenean. Eta hori, azken urtetakoa. Niretzako The Prodigy, La Casilla, Bilbon. Kriston kontzertua izan zen, eta kristona pasaren nuen. Erosi nuen kasetean borreroak baditu milaka aurpegi. Ez daki, hasiera bat, ze hortikan aurrera hasi nintzen erosten diskapila bat, oraindik ez neukan bizioiko ala, eta orduan ere diru ia guztia gastatzen nuen diskatan. Bai, nire kasualidadea da, baina erosi nuen negu gorriaken lehenengoa, viniloan, bai. Nik 13-14 urte nituen, horatzen ez gainera hortan ondartzara jo nintzen. Vinilo erosi nuen da ondartzara jo nintzen viniloarekin. Eta hortik, diskoari buelta eta buelta. Nik egia esan azken aldin ez dut disko gehiagirik erosten, koldok asko erosten ditulako. Orduan, pixkat, putre izan zen naiz. Baina azkeneko ze erosi nuen Rukularen diskografia pendiente nuen eta kontzertu batean zizkaten diska guzti. Kostatu zitzaidan patzia, baina lortu dut. Azkenekoa erosi nuena izan zen viniloan Zutagarren jaiotze basatia. Lehenagotik nuen CD-an eta bastaroan topera entzundako diskoa da eta viniloan izan bat nuen. Hori izan zen. Eta esan dakoa, orain esan dugu Euskal Herrian akaso gutxiago, zailago hemen kontzertuk ematea, baina ematen dituzuenean, badakizue beti erantzuna zein izaten dan, estiman zaituztelako hemen publikoak. Pandemia, zuentzatetzen errexea izan, pandemian etxean ere ikusi zintuztegun gauzatxoak egiten, grabatzen, eta zenbat artistek egin behar izan zenuten horrelako zezer bizirauteko, ez zoratzeko? Egia esan, gaina, justo guk egin genuenean, etxetik, Amaika telebistan botatzen dut. Behin bakarrik. Behin 100 bat, eta? Eta jende guztiak izan, taldeak eta abeslariak olako kantu akustikoak egiten eta horrela. Eta gu esan genuen, egin marragu elektrikoa. Baina genuen maxi elektriko, zen normalean bateria akustikoa jotzen dut. Bizilagunek maite zaituzete, ez da hori lehenengo hau. Bizilagun, itzen genuen, azikoarekin itzen genuen, esan genion, inbar genula kontzertu bat etxetik, eta ikusi nahi bat zuen, konektatzeko zarera. Entzuteko ez zuen behar, baina ikusteko bai.
Baina zema denbora, ze probak egiten ginen guinean, zema denbora moratzate olako traia sartzen da. Bueno, ordu erditxo bat ola eta. Bueno, esperientzia polita izan zen. Pandemia zemoz, gogortu egin zaituzte edo proba fuertia izan da edo zer? Bueno, egia esan lehenengo zatia oso ondo sartu zitzaigun, siesta botatzen eta ibili ginean, aspaldiko partez. Egia esan, bai. Eta gero ja bai, bueno, hasi ginela, jotze genuen etxia, baina volumena falta botatzen hasi ginean. Orduan atera zitzaigun aukera, hori bai amaikan atera da, pare bat zentaldiz. Dokan jotzeko aukera, hola, instrumentokin, eta hori izan zen pasada bat. Bai, gozamena izan zen. Hori, volumena, ez ginean konturatzen ze punturaino botatzen genuen hori faltan. Eta orain norantz zoazte, 10 ikusi dugu zatitxoan, gero izango dugu aukera gehiago ikusteko, norantz zoazte? Norantz fizikoki edo mentalki? Dena, neska. Batzutan bibidetatik joten da, baina batzutan elkarrekin ere. Printzipioz hasten geha Asturiasen, baina bai goaz Valentzia, Castellón, Zaragoza, Logroño, Galizia, Madrid, Barcelona, Repsolikoak pospozi daude gurekin. Bai, eza. Bai. Gasolina gastatu eta gastatu. Gasolinera pospozi daude. Bai, Murtziara baita ere bagoaz. Ja, hoi ikeragarria da. Botatako zerrenda hortan eta Euskal Herrian espero dugu izatea baten bat. Aizu, serio? Ezta? Baina azken galderetan, mundu zabalean Mexiko aipatu dugu, baina gogoko duzuen eszenatokiren bat edo zapore berezi utzi zuena, ze egia da Japoniatik etorri izan zaretenetan beti, ez dakit, bidai astral bat ematen du Japoniara joateak. Bueno, hori adibide bezala bota dut, baina badaukazue baten bat bereziki berriz itzuliko zaretelako, edo berriz itzulineko zenuketelako, edo bihotzean dara mazuelako. Txilen nik adibidez hori zapen oso ona daukat. Beti harrera oso ona izan dugu, Txilen ere. Eta... Bi aukera zen, talde bat edo bidaia agentzi bat. Orduan, Cancunen beti gustora da, sal. Cancungo irudiak ikusi ditu gainera, ez dira edonolakoak, Mexiko zabala delako. Baina ez direnez bereziki guzti, orain bai guzti beharko duzuela. Euskal Herrian nora joango zinakete udara honetan? Eta ez esan San Ferminak, edo bai? San Ferminak ere, Aurten gainera maiak etokiz aldatu du, Foru Enplazatik Gaztelu plazara. Bai, Euskal Herrian noa joan ez dakit, ni azken arroken jogen uneko zoritzapen politeak eta adibidez. Baina, bueno, ez oinatiko gaztetxea pasada bat ere. Gaztetxeak egia esan oso guztoko. Iparraldean ebai oso gustora ibiltzea egia esan beti normalean, iparraldetik handitze gutenean, planaz izaten da. Areto txikiak ez gainera, gaztetxeak aipatu dituzue, areto txikiak gertutasun horrek indarra ematen du, ezta? Eszenatoki handiek azkenean publikoa pixat urrun gelitzen da, edo gaztetxeak berotasun hori daukate, ez? Eta espero ezagun, ezakit, neguan gaztetxe biratxo bat egitea gustuko genuke. Esperoan egongo gara, zuekin batera egongo gara, Oñatiko gaztetxean ikusiko gara. Zosi bai, ez ziur bai, ez? Zue bai suerte Oñatiko gaztetxekoan. Hemen ja, badaukaze, hor dago, botatata. Bikote, plazerra, beti bezala zuekin egotea, lan bikaina, 10, gehiago batan entzun dugu noski nola ez. Eta eskerrik asko, eta ibilbide luzea, pazientziakin jarraitu. Ibilbide luzea! Benetan plazer bat zertelako, jarraitu urte askoz. Eskerrik asko. Esker.
Laizter, udal eta foru hauteskundeak datoz. Horregaitzik jaitzi gara Donosti aldera, Donostiko auzo ezberdinetan jendeari galdetzeko, ea badakiten nortzuk aurkeztuko diren, edota nor bozkatuko ote duten.
badakizue zer behar duen Euskadik? No, que sí, y además tú eras el anfitrión, a mí me parece tu opinión. Eta kitxo! Donostiako danborra da, Kanal Sol bezala hasten da. Zer? Eta, hau da, Kanal Sol. Orain biak batera. Pentsatu. Eta badakizue, hauteskundeak datoz. Ez dakit noiz bai jundiren, hauteskundeak, neskak. Hauteskunde batean biziak gara murgilduta, miren. Bai, berriz hemen dira, bai. Badirudi kanpaina aspalditik dagoela martxan, baina ez orain iritsiko da. Bai, alaxe da. Maider, gogokin, ez da? Ni gusta ez daizkit pilo bat, baina benetan, Osea, asko jarraitzea ditut inkesta guztik, entzute ditut elkarrizketak, da lehenengo urtea tokatzen zaitena urte asko eta geho han bertan egunen kazetari izan gabe, edo segitu gabe, eta bai, kanpotik lasai. Baina mono horrekin nago, gogoa emateite hauteskunde egunen redakzioan azaltzeko, eta esateko, oiga, ze tokatzen zait. Orduan. Bueno, hauteskunde gau berezia indezakegu kolpez-kolpen, beti dago aukera hori. Bai, gehien bat zuri monoak entzeko, bai. Haize ba, kontuz, igual pentsatin barko dugu eta. Baina, bueno, honez denaz hitziteko eta zer, eta hauteskundeak, eta ez hauteskundeak, eta mila gauzen inguruan, noski, horretarako jeni daukagu. Eta kalera bidali dugu. Baina, puntu desberdinetara bidali dugu, ea jende desberdina aurkitze oten zuen. Eta jenik aurkitu beti. Laizter, udal eta foru hauteskundeak datoz. Horregaitzik jaitzi gara Donostia aldera, Donostiko auzo ezberdinetan jendeari galdetzeko, ea badakiten nortzuk aurkeztuko diren, edota nor bozkatuko ote duten.
Politikaz hitz egiten ere, Maitasuna Garaie, beste behin. Ze polita, eta Jeni saiatu da horre, venga, elkartzeko! Ez zauden oso ez. Baina, bueno, jende egia da, egian, akaso ez jakintasuna dago politikarien inguruan, zeintzuk dira hautagaiak, alderdi bakoitzekok, agian gehiago ezagutzen ditugu, ezakitu da, estatu mailakok edo lehenengo lerroko batzuk eta ez ditugu ezagutzen gure herritakoak, Maider? Bai, eta aste honetan Twitterren irakurri dieten gauzetako bat da, inkesta, atera berri den inkestan, alderdi bakoitzak ze boto eukiko duen baino, interesgarriago dela, olako boto intentzioak eta hautagaiei emate zaizkien nota, eta ze ezagutza dagoen hautagaiei buruz, datu horietan zentratzea ez. Bueno, gerora egin nahi baldin baduzu hausnarketa bat zure alderdiak zergatik atera dituen boto gehiago edo gutxiago, horrek aukera ematen dizulako ere ezakit behintzat norabide bat edo zehazteko, eta adibidez interesgarria da Gasteizen lehenengo 3 alderdietan EAJ, EH Bildu eta PSen 3 dira emakumeak, beraz aurre ikus daiteke Gasteizen emakume bat izango dela alkategai, EAJ-koa esate baterako Beatriz Artolazabal da, ez? Onerako edo txarrerako, Eusko Jaurlaritzako gizarte gaietako sailburu izandakoa orain arte, eta atera dute, urtaranek nolabait azkeneko urteetan lortu duen izen horrekin konpetitu ahal izateko. Ez dakigu askotan ere fama hori onerako edo txarrerako dan. Donostiko PSeko alkate gaia, egontzian primariak, ezakitu hain izena ez nahiz gogoratzen, nolan PSeko hautagaia. Emakume hori, nire etzaik ateratzen orain. Neon pensatzen, odonekin batera lehiatu zana. Marisol Garmendia. Odon Elortzari aurka edo aurkari aritu zaion ez da. Hori, eta odon sobera ezaguna da ez, Donostian, eta nik adidez pentsatzen un odonek irabaziko zula, nolabait badagolako EH Bilduk ere Juan Carlosen gana jodua atzera ez, ezagutzen dezun hori edo ezaguna den hori, errexago iritsi daiteke herritarrengana, eta kasu honetan alderantziz izan zen ez, nik uste ezagutza badela Iruñan ere, Joseba Siron berriro EH Bilduren alkategai, orduan uste ezagutza badala balio bat herritarrek kontuan hartzen dutena asko, kontua ezagutza hori zenbateraino dagoen baldintzatua motxila batekin. Horrekusi dugu ez da batek nola esatezan, zea kalbo txikitxo hori ez da. Kalbo txikitxo hori hortik ibilizana. Azkenen, batzuetan iritzen zaizu, batez ere ez du zaudenean inguru horretan, hausnartzen eta horrela iritzen zaizu jende guztia horren biran dagoela, eta, gero realidadea da jende askori ez zaiola inporta. Herri txikiagotan herri txikiagotan egia da hautagaiaren nondik norakoak gehiago ezagutza dituztela eta horrela, eta gehiago markatzen duela, baina handietan azkenean inertzia izugarriak daude. Ez dakit, ze alderdi magikoak, ze hautagai magiko aukeratu beharko luken Bilbon ez PNV-ko alkatea izateko aurkezten dula ere, aurkeztu dituzte nolapait, eztabaidagarriak izan daitezken hautagaiak, eta Bilbon badakigu hola izango dela, edo Gernikan Gorroño zenbat urtetan izan da alkate, orduan ez du inporta ze siglekin dijoan bea izango da, horrelako batzuk badaude, baina azkenean inertziak daude, ez? Azkenean badago gizartean sektore bat gauzak aldatu nahi dituena, beste sektore bat esaten duena virgencita que me quede como estoy, eta orduan ez duna aldatu nahi eta gutxien aldatuko duen horren alde bozka emango duena, eta holako kontuak eragin gehiago dute, ez baldin bada momentu puntual batean sentimentu bat konektatzea lortzen duen zerrenda hautagaitza bat, ilusioa pizten duena eta horrela, baina bestela herri honetan inertziak agintzen dute, ez baldin bada herri txikietan elkarra asko ezagutzen dute eta behar bada aldatu daiteke. Eta gero, beste gauza bat nabarmendu behar dana da, ze gutxi ezagutzen ditugun batzar nagusiak. Nafarroan, Nafar gobernua eta legebiltzarra hautatuko dute, baina beste 3 herrialdeetan batzar nagusiak hautatzen dira eta ze gutxi ezagutzen ditugun, ez da horretaz apenas hitz egiten eta bada
aztertu beharrekoa, zatik bada gure herrialdeetako ezaugarri nagusietako bat, kanpotik gehien miresten dutenetako bat, ez? Eta, bueno, ez da ezagutzen. Nik aipatu nukena, Mirenenari horretatik tiraka, berez eskolan ikasi beharko genukela errenta aitorpena zer den, nola egiten den eta gure sosak ze ogasunetara dijoazen eta ze bide egiten duten, ezta? Horre, hainbeste hitz egiten da egunotan, kasualidadea edo ez, kanpaina hasteke den honetan, ikusi dugulako, bapatean gaur goizen, esate baterako, entzun dut lurralde bus zerbitzuen garapena zein izango den, edota Bizkaian esate baterako autobide berri bat ordainpekoa izango dela metropolia ekidin eta Bizkaia azkarrago eta erosoago zeharkatzeko. Eta honela hainbat eta hainbat gauza, ez? Non bereizten den kanpaina kutsua daukaten gauzak eta zeintzuk diren kanpaina ekitaldi ofizialak. Uste dut benetako kanpaina ez dijoala ekitaldi horietan, ze bestela ikusiko duzu, hauteskunde tarte bereziak izango ditugula eta abar, baina kanpaina muinean beste joko zelai batzuetan dijoala. Eta Mirenek aipatu dizue, jendeak garbi ote du zer bozkatzen duen. Izan daiteke sigla, hautagaiak ezagutu ez, baina sigla bati emozioz, ohituraz, familia ohituraz, ala esan diotelako, bozka emango diola kolore bati, ala besteri, subiranista denari, edota unionista denari. Baina kasu honetan, alkateak, zinegotziak eta foru parlamentariak dira hautatuko direnak, eta akaso hori oraindik ere gehiago azaldu behar da, aukera bat izan daiteke, eskolan bertan jakitea bozka bakoitza ze hautatzeko dijoan, eta ze parlamentu klasea dauzkagun, Euskal Herria oso aberatsa delako. Honekin bukatuko dut, baukakulako Gasteizko parlamentua eta bere organo exekutiboa Urkullurena, bai? Baina gero baditugu beste hainbat parlamentu, garrantzitsuena Iruñekoa. Eta horrekin batera, ogasunak dituztenak, horrek garrantzi edo maila berezia ematen digula, Gipuzkoakoa, Bizkaiakoa eta Arabakoa. Eta hori dira jokoan daudenak. Bai, eta gero bestalde, aprobetxatzeko prekanpaina, oraindik ez digutenean hainbesteko, ez? Zea ematen, egurra ematen propagandarekin eta horrela, gogoratzeko, aurrekoetan agindu dizkigutenak eta egin ez dituztenak, zenbatetan baizatu dute, ez legealdi honetan dator, eta iritsi ez direnak, eta gero etengabe gezurretan ditugu, orain bete dira 20 urte Irakeko gerrataz, eta gezurra esan ziguten aurpegira, eta inorrez da kaltetuta atera, errausgailu bat saldu ziguten non ez zuen kutsatuko erakutsi da, zenbateraino kutsatzen duen, gogoratu ditzagun, ez? Gezurrak eta horrela, gure papertxoa betetzerakoan, zintzotasuna ere baliatu dezagun. Lehen Maiderrek aipatu digun aroa, oso gogotsu jarraituko duela kanpaina eta monoa ere badaukala. Hala ere galdera, ez zaizu edo ni neu naiz, ez zaizu aspergarria egiten esan dut, ez zaizu iruditzen oso tradizionala dela beste behin ere, ez dut ikusten inora usartzen denik zerbait benetan, ez dakit, berritzailea. Goiti bera protokolo arauak ere, kanpaina bati dagozkion protokolo arauak hausten dituenak. Susmoa daukat, mundu mailan akaso zenbaitzuk hausi dituzela, baina beti eskuin muturra izan dela arauak hautsi dituena eta gainera asmo txarrez. Nik faltan botatzen dut, ez dakit, zerbait berritzaileagoa edo oso elizkoia iruditzen zait kanpaina eta horrela aurre ikusten dute. Nik ustet, nien hau aspertzen, igual klasika bat nahiz delako, baina interesa debate guztiak ikusiko ditut, segurazki elkarrizketa guztiak irakurriko ditut, eta hor ja ingo ditugu kabalak. Hori ez da zaletasuna, hori bizia da, hori bizia da, ez beste hitzik jarri. Bai, ustet, batez ere, zoek herri batzu, EAeko herri batzuetan, konkretuki Gipuzkoan esate baterako Lasarten, Eibarren, Irunen askoak ala jokoan, Nafarroan ere bai, inkluso ez bakarrik Nafarroko parlamentoan, baizik eta Iruñan ere bai, gaur irratian esate zuten berriz ere PSNek eukiko dula giltza, ez? Hasiron uste baino gorago dabilelako eta eskuina zatituta doan ez uste baino bajoago,
Eta gero, naiz eta Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburuetan EAJ egon, eta batzar nagusietan Bizkaian eta Araban ez dian aurre ikusten aldaketa, Gipuzkoaren jokalekua ere hor dago, eta azkenen 4 urtez hiriek eduki dezaketen norabidetza dago mahai gainen, ez? Adibidez, Donosti depende, naiz eta Eneko Goiak errepikatu, depende zein dar korrelazio dagon gauza batzuk alda litezke, edo ez, jenik esango dugunaren aritik. Eta nik ustet hor, nola esan zu, eraberritzeko edo aukera eta margen gutxi dagola. Uste beste hauteskunde batzuk agian gutxiago interesatzen zaizkigula, baina tokikoek oraindik ere hemen badutela pixua handia. Eta nik uste dut nobedadea justu gainea norabide okerrean egin direla, ez? Osea, nik ez nuen sekula pentsatuko ezker abertzalearen kanpaina kandidatuen aurpegiekin joango zela Estatu Batuetako hauteskundeen gixara, ez? Beti taldea ordezkatu du, mugimendua ordezkatu du, eta niri adibidez aldaketa norabide horretan izatea, bada berritzailea niri ez zait gustatzen. Naroa nik beti botako dut faltan Odon Elortzaren kanpaina elatuarekin ez duzu goratzen. Hori baizela berritzailea eta horre emakume horrek aipatu du ez. Non dago gure burusoiltxo hau? Txikitxo hori. Auzo abandonatutako Pasaialdeko Donostia, ez? Ahaztu hori goitik bera eraberritu eta 2 minutuko maiztasuna zuten autobusak. Hori marka da gero. Oie dira benetako kanpainak eta beste guztiak tonteriak dira. Jenny, berriro zurekin goaz kalera. Galdetu duzu maskoten ingurun dagozat, baina paso egingo dugu horta zure baimenarekin, Jenny. Eta galdetuko dugu hauteskundeak jokoan. Nondik nora, esan duguna hautagai horiek, ze buruan ditugun batzuk jendeak ere bai. Gaur kriston primaria ingo zu atxagaltan. 12 ime, plazan. Gora Ulma grande y libre. Xikilixak, oiaten kriston mango, jak. Primaria jota ondo, hemen atzak. Xagu tabernan, ni eta apostolua, peiota bala bai. Hemen xagu peiota bala, eta kriston peia pilua. Ikusi, guardia zibila be, etorri dira. Bane mendik! Arantza zube bai, kriston mamua. Eta prezioa popularrak, batza bazakin, bat bitan. Kriston mamua, xabaltan, etorri primaria. Xauki. Txabaltan, oinatiko tinderra, ugarte artean. Mondragon, Bane mendik. Eta prezioak onenak, Aloñako eskudua, Aloñako ripak, eta Aloñako peña pilla. Ota Aloñakoa, motxe eta lotx be hemen etorria, itazkume bai. Eta Aloñako igorako de aurrua. Ondo zau furgonetia, Ruper?
Oso ondo. Oñatiko primaria! Mondragón! Juan hemendik! Postasun ikaragarria, oso urduri egon gara egia esan, baina gero eski da zoragarria, jendea da zoragarria, osea, argazki pila egin ditugu, besarkada pila eman ditugu, osea, jendearen energia sentitzea da zoragarria, osea, sentitzen naiz Madonna. Madonna baino hobiagoa zara zeo? Lady Gaga. Eta zenbat ensaio indozue hau lortu alizeteko? Ze benetan be, souazo. Pues ez da asko egia esan, Gu travestiak oso improvisatzailea gara, eta gainera gero bakoitzak bere show individuala zeukanez, bakoitzak bere txanen saiatu du, eta baina gero hemen egin dugu par bat entzegu eta listo, Talentua hor dago, cariño. Eta zuk ustezu olako leku gehizautan emon behar dakela travesti zer bizibilidadea? Travestiak edonon egon bar gara, edonon, osea, egon bar gara jaialdietan, egon bar gara kontzertuak ematen, egon bar gara tabernetan, egon bar gara telebistan, irratian, egunkarietan, edonon. Ez bakarrik travestiak baizik eta identitate disidente guztiak, osea, marika gehiago, boiera gehiago, ezbitar gehiago, trans pertsona, ai, osamo, mua! Ai, begira, maite mindu egin dela, cariño, pues es lo que, hori da egiten duguna. Berrizer itzutzen, travestiak edonon egon bar gara, eta identitate disidente gehiago, leku guztietan, azkenan gure identitatea ikusi behar da, leku guztietan, jendak ulertzeko, gure identitatea erreala dela eta hor dagoela. Ez garela, ez dakin non, ez izkutuan ez, hemen gaude, eta guk ere merezi dugu lekua hemen. Eta mezuren bat kamarari izateko, holan potente bat? Hola potente bat, da begira, travesti zoragarri asko daude munduan, baina mesedez eta favorez, Euskal Herriko travestiak kontsumitu, baloratu gure artea, ezagutu nor garen eta disfrutatu, cariño, eta izan aske beti! Gora Euskal Travestiak! Gora! Gora Euskal Travestiak! Wow! Aurreko plazan den kopla dauzkagoan Ilarri berria Euskal Herriko Lady Gaga Hiru, bi, bat, guazen!
direla diote xoriek. Esan zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden, sentitzen alden, amaiurren. Hori diote, baikorrin ere, mugalari hoiek. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Erkidetasunaren bozera maile, Xoria mugaren bestalde. jantzia dute doinu dotorez gaztelugatxe. Testari dute larrumpera ere kantulirainez. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Itxasargia testigu da, zeuen urratxa geurea da, ta itzulera denona. Salgara xorieri mintzo diren xoroak izango, betiko. Zuhurrago gara izango, xoriekin mintzatuz gehiago. Gehiago. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Itxasargia testigu da, zeuen urratxa geurea da, ta itzulera denona. Zurekin mintzo direla diote xoriek. Esan zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden, sentitzen alden, amaiurren. Hori diote, baikorrin ere, mugalari hoiek. Mendikate honek lotuta, zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Erkidetasunaren bozera maile, Xoria mugaren bestalde. jantzia dute doinu dotorez gaztelugatxe. Gora bihotzak.
los márgenes, lo punky, la generación Z, los bajos fondos, el underground, todo. Y ya que escojan. Y la más guapa, claro, la sexy. Sí, creo que es fundamental tener acceso al fracaso, ¿no? Que es algo que a las nuevas generaciones se nos roba de alguna manera, porque como todo es tan inmediato y se nos exige un éxito tan rotundo desde el primer momento, no tenemos margen de error. Y yo creo que el error y la equivocación son fundamentales para a lo mejor no saber qué es lo que quieres, pero sí saber qué es lo que no quieres, que a veces es mucho más fundamental en la vida. El carácter, la onda, ¿no? Mucho movimiento social, muy guay, mucha conciencia. Lo siento como una gente con mucho respeto, mucha empatía, que entienden tu movida. No sé, yo creo que el norte, concretamente Euskal Herria, top 3 de sitios en los que he estado en España. Me parece algo muy guay, creo que es súper chulo que mezclen artistas locales, gente de Euskal Herria con artistas que vienen de fuera, como puede ser mi caso, y sobre todo que cojan de repente a Samantha Hudson y la pongan con Don Patricio, con Zahara, con los Setak, ¿no? Que entiendan la música como algo poliédrico y no hagan un festival de chicas que tocan la guitarra, artistas LGBT, que a mí me parece a veces necesario, pero que si se abusa de ello acabamos recurriendo a un autorreferencialismo absurdo del que posiblemente sea muy difícil escapar. Me gustaría ser una piedra, a gusto, que no siente nada, ni le duele la voz de gritar, ni una piedra en un camino, o apartada en el bosque. En un camino lo mismo pasa a un carro, vas a ver qué te pasa. Una piedra inerte, que no siente ni un canto rodado en el río que se mueve, no, yo estática, en mi sitio y sin hacer nada. Me he dejado de piedra, ¿no? No, una piedra, o una... Aldarrikapen batekin egin du estanda zeinen ederra izango den festivalak gaurkoan Jaizkibel konpainiarekin. Eta hementze gaude, Zeit Festivalean. Eta gaurkoan aukera ikaragarria izango dugu ze Ane Garzia, Jaizkibel konpainiako Ane Garzia elkarrizketatzeko aukera ere izango dugu. Mintzo direla diote xorie. Ez, izan balitz gaur bezain erresa ez ginak hemen egongo, ez, argi dago. Bai, bueno, hasieratik zailtasunak izan dira, ni oso txikia nintzen sortu zenean Jaizkibel, baina gure belaunaldiak eta aurrekoak borroka egin behar izan du pauso bakoitza emateko, eta oraindik ere ez dugu lortu gure herrian lasai eta modu parekidean desfilatzea, beraz, jarraitzen dugu borroka horretan. Bueno, bai, azkenean olako espazio bat guri eskaintza, aitortza bada ez. Uste dut Jaizkibel gainera ez dela bakarrik konpainia bat, izan da Euskal Herri mailan bada simbolo bat, ez, borroka feministarena, eta azkenean oraindik ere gure gizarteak dauzkan erresistentzia matxista izugarriena. Orduan, olako espazio bat hartzea importantea da guretzat eta pozik gaude. Ta kantu hau bion
Bai, a ber, pixkate baitare pentsatzen dugu, ez? Jende horrek ezagutuko du nor garen eta zergatik gauden gaur hemen txapela hauekin eta zapia hauekin, baina, bueno, zoritxarrez gure borroka nahiko ezaguna da, eta, bueno, ona ekartzea ere importantea iruditzen zaigu, ze gure herrian gertatzen dena, nahiko lazgarria da, baina uste dugu gure arazo honen erroan dagoen matxismoa Euskal Herri osoan eta mundu osoan dagoela, beraz ez dago inoiz soberan, ez? Aldarri hau egitea. Alarde publiko, parekide eta bakar bat Hondarribian, lehen bai lehen. Simplea da, hau eskatzen daramagu urte asko, azkenean gure herriko jaia privatizatu eginda eta esku pribatuetan dago, eta hori gaur egun ezinezkoa da, ezinezkoa ez litzateke gertatu behar, eta beraz gure eskakizuna da jaia herriari bueltatzea, modu parekidan desfilatu alizatea eta herri osoak batzea. Hauteskunde asko pasatu dira Jaizkibel hasi zenetik, baina argi dago Hondarribiko udalak erantzukizun zuzena daukala eta hortik gorako erakunde publiko guztiek ere badaukate haiei. Eskerrik asko. Zuei eskerrik asko. Abeslari gogokoena. Samantha Hudson. Eta janari guri gogokoena? Tortilla pintxoa. Edari? Kalimotxoa. Alba! Gora Euskadi askatuta! Abesti? Olaia Intziarteren geretziak. Euskarazko hitz bat? Porrota. Eta gaurko esaldi, Gora Jaizkibel eta gora emakumeak alardean. Eta kitxo! Kitxo! Eskerrik asko. Zuei. Gaurkoan Barakaldora gerturatu gara zein ederra izango den festivalera. Hementxe izango ditugu gaurko kale galdeketak eta zer esango diguten, zuek ikusi. Erneskak, nondi zatozi zeuek? Santurtzitik. Santurtzitik, bai. Bilbotik, bai, biak Bilbotik. Bilbotik, bai. Bilbo baina, Bilboko zeuzo? Uribarri. Bilbo zentro. Bueno, Uribarri auzo ona da, baina Bilbo zentro, bueno. Baina zu asko zato Uribarrira, Zuri gustatzen jatzu Uribarri. Zentro beto, zentro. Asko gustetan dak auzoak eta zentroa. Zentro. Ninator Zegoiteatik, Arabatik. Agoiztik. Agoiztik? Nafarroatik, bai. Ez dakizuen no gasto pena, nondi zatuzu? Kolpetik zuzenean. Bera lasartetarra da, baina kolpeti dator. Hori da, klaro bai. Zer da zuretzako, Maider, festival batetik garrantzitsuena? Osea, festival batera jun eta egin bidozule bai ala bai. Fotokolen argazkia. Ondo pasatu. Beste gauza bat esan bizu. Dantzatu. Dantzatu, ondo pasatu. Ai, kendu didazu, dantza egin eta hori, disfrutatu. Abestu. Edan apurtxo bat. Hombre, dantzatu. Ta bono dutxa, igual egun bat baino gehioko festivala da, bono dutxa, hartu, beti. Gaur agian zait festen ez da beharrezkoa dutxa, baina bestela bai. Nok dino, ez dakizu, Bueno, batzuek beharko dute bai. Bai. Batzuk ikusi dugu zemetik, etorri? Apa, zitzezu futbola ikusten. Ezinaz joan zabamezera, pues orduen. Atleti gorrita nuria, kanatxa zara zu euria, eti sortu zialako, matezatu hernia. Baina hemen hobeto zamamezen baino edo bai, bueno. Ikusi kamaraz! Hau da, atletizale, erakutsi bufan. Ze politxe! Entzillaloia, atleti, Susana Kutxilla. Eta zenbatetan egon zarie festivaletan zeue? Hau nire lehenengo aldia da, bai. Benetan? Bai. Azki, zenbat festivaletara jun zarazu? Nik uste ez baldin baditugu kontuan hartzen Euskal Herrian dauden jaialdi politikoak gutxi. Kontuan hartzen dugu orduan pila bat. Zenbatetan joan zarete festivaletara?
Ba... ez dakit, 5 pasei aldiz edo. Bueno, ez, igual gehiago. Ni kontzertuetara baina festivalak gehiegi. Ba, nik ikustetzuete prepara eta brillantinak, azta. Hori bai, bueno, eske dekorazioa bai, baina gero fizikoa euki behar da. Baina bono dutza edo ez? Bai, beti bono dutza gaz, bai. Zakit, pues nire bizitza osoan, pues 5 nola. Ba, hau da nire bigarren aldia, errepikatzen ari naiz. Nintzen Seifesten pasan urtean. Zein dago beto, pasan urtekoa edo aurtongoa? Agian aurreko urtekoa. Ai, ama! Pues, a ver, aurtengoa oraindik ez da bukatu, baina oso pinta ona daka, así que ikusiko dugu. Baina, negustatzen artista gehiago zeudelako. Eta oraindik hau ez da bukatu ere. Eta gainera, aurtongoan niri ezagutu ez dazu. Baita bet. Ja, positibo. Orain artekoa uste datzu? Bai. Asko, ilusio asko. Zer da gehizen guzti datzuna? Zetak. Edo piritz eta porrotz ere bai. Ni pentsatan izango dela basoa, bitxura, ze politze izen, Gozategi guztia eta asko, egon gara oso ondo. Azkenan kontzertu dire oso onak, eta gero esnebeltza dau gauean, osea que... Ez dakit, musika zuzenean beti plan hona da. Badakizu musika zuzenean Amaika telebistako saio bat dela? Izen horregaz? Izen hor? Nekien. Kojo, tamen nik eruten dau, Nik esan gurenean edo zen kontzertu. Ikusi behar gaur, bai. Nik ez nekien, baina bueno, oraindik aurrera ikusiko dugu. Neunaz, kolpez kolpe. Hetik aurrera, sare sozial guztizetan eta leku guztizetan jarraitu miko zuen. Inberriro. Follow. Jarraitu. Handiei, txikiei, zarrei, gaztei, 38 taila atzean utzi duzuen hoi, 38 taila boikoteatzen duzuen hoi, kalean zaudeten hoi, kalean ez zaudeten hoi. Bienarioi, bitarrei, bietan jarrairi. Baina zertaz ari zera? Zertaz hitz egingo ote dizuegu gaur ez dago erraza, Zerbait kontatuko dizuegu. Sexuaz hitz egin behar dugu. Bueno, bale. Kenean hainbeste espero genuen gertakaria. Eta zein da? Hori, zein da? Zetzeate gogoratzen? Gaur segunda. Asteazkena. Eta asteazkenetan? Kolpez kolpe, bueltan da! Eta anekdotarik festivaletan zuk maitxi ez duzu eukoze lehenengoa da. Bueno, igual bai, baten bat gaur? Ez. Gaurkoa... Bai, topatu zara... Bai, youtuber batekin topatu naiz. Ze youtuber? Iban García. Maitxezu musutzu bat. Bai. Ba, gaur de momento anekdota hola nes. Bai, ondi... Igual gugaz topetie eta partidu ikusten atrapetie. Hori bai. Baina, ondino falte da asko, osea que... Ba, danetarik, baina holan... ez dakit. Ez que batzutan jendea pasatzen da. A ber, venga, anekdota da. Gaz, drogak... Drogen kontra gaude, naiz eta lagun batzue, drogak hartzen dituzte eta ez zaie zer gertatzen, drogak bai, drogak ez. Bueno, zeo kontatu jate, baina eske haien lagunak dira orduen. Zeo zer esan bizu. Bueno, bera konta dezala. Eske ni... Ez. Gu beti bile gara sano eta, bueno, si eso, alkohol apurbet, baina beti sano. A ber, venga, anekdota da. Gaz, drogak, bueno. Kola, tabako, kokaina eta amfetamina, horien kontra gaude. Beti sano. Oso ratona, pues anekdota, sekretu. Ez, bigarren pertsonie dago esateztena. Lagoin arteko gozak ez dira kontatzen. Baina inor ez du jakingo. Nora inor. Ai, badio! Inor... Zuri gero, venga. Venga, niri Ez dut hitz egingo. Inok ez du nahi esan? Posible da makrofestival bat izetie eta herriko jaizeti aldi berien? Zuretzako hau festival handize da, ez? Bai. Eta herriko da? Ere bai. Duen posible izango za? Bai.
Ze gaitzik? Ba ez dakit, oso giro ona dagoelako eta ez dakit, oso herrikoia delako. Eta jatorra garelako. Hombre, claro. Bai. Zen, adibidez hemen Gozategin erromari izan dela totalmente, eta jende asko disfrutatu izan du, herriko jai izango balitz bezala. Osea, bai. Ez dakit, herrikoia da gehiago jende askorentzako eta jende askorentzako lekua dagoen jaialdi bat, ez? Herrikoia baino gehiago hau. Anistasuna, ezta? Bai, identitate diferenteak, aurretatik hasi eta helduetara, askotariko jendea, askotariko desirak, askotariko gorputzak. Bai. Osa, zu ondo sentitzen zara hemen, herrikoi sentitzen zara eta guztetan. Bai. Bai, zergatik, ez? Hemen denak euskalduna gara, oso gustora gaude, eta oso festiba polita da, así que aurrera. Egingo balute datorren urtean, igual bueltatuko naiz. Zenbaki bat? Batetik 10era? Enaiz guztiko, esango dizuedana da, maiatzaren 13an Errenterian dagoela nere bizitzarekin ez dakit zer egin fest. Eta kitxo! Haupa zein ederra izango den. Oin izango gu, haupa zei, ezta? Zein ederra izango den. Hori da, eta urran urtean gehiago. Gainetik soilik zara, gaur kantuan dauzu, orain bat gara. Bior kantatu ezengo kantuan dauzu, zara nahi gara. Gainetik soilik zara, gaur kantuan dauzu, orain bat gara.